Maurice Ravelek, bere obra ezagunena eta interpretatuena den boleroaren melodia, Ziburun bere jaioterrian sortu zuen 1928ko udako goiz batean. Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin, Juan Jose Okon zuzendariaren gidaritzapean, Rabelen txotxongilo erraldoiarekin, eta lehen hezkuntzako ikasleek osatutako publiko oso bereziarekin, Donostiako kursalera goaz. Sortu eta ia 100 urte geroago, munduan gehien interpretatutako, piestetako bat izaten jarraitzen duen, bolero ikuskizunera. Zatozte gurekin!